Egunon, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak 50 etxalde sekatzen ditu, Ipar Euskal Herrian, etxaldetako laborantza sistemen iraunkortasuna neurtuko duen diagnostika berria egiteko. Diagnostika hau mugaz gaindiko proiektu batetan sartzen da. Duela 2 urte, Euskal Herriko Laborantza Ganbara POCTEFA hemen 7 proiektu Europaja lantzen hasi zen. Euskal Herri osoko etxaldean iraunkortasuna ebaluatzeko xedea du proiektu hunek. Anistasun handiko lujaldea da Euskal Herria, klima eta baztegen aldetik adibidez, eta desberdintasun horiek etxaldetako ekoizpen sistemak eragiten dituzte. Hala ere, ohartzen gira mugaz bialdetako mendigunetako etxaldeak berdin kudeatuak izaiten aldirera. Hazkuntzetako ahazak, Artzaingoa, Idia Zabal, Ejonkari eta Oso Irati sormarkak adibide batzu dira. Gaur egun egoera orokorra begiratzen bada, pakaren erreforma, aldaketa klimatikoa, eta etxaldearen eramaiteko sistemen iraunkortasunaz galde frango izanez, Euskal Herri osoko hainbat egiturek elgarrekin lan egitea hautatu dute, bertutezko sistemak identifikatuko dituen diagnostika tresna bat eraikitzeko. Hegoaldeko Intia, Neker eta Lurgintza eta Euskal Herriko Laborantza Ganbarak iraunkortasunari buruzko diagnostikak eginen dituzte ondoko hilabeteetan, Hego eta Ipar Euskal Herriko 150 etxaldetan. Ingurumen neurgailu eta indikatzaile sozial eta ekonomikoak aztertuko dituzte tresna amankun berri horrekin. Helburua, diagnostika berri horren bidez, etxalde edota sistema iraunkorrenak argitan emaitea eta berdenboran iraunkortasuna azkartzea Euskal Herri osoko etxaldeetan. Proiektu honek interesatzen bazaizu, zoin ere baitira zure etxaldeko sistema eta praktikak, Mikel Sentemagirekin harremanetan sar zaitez, 05 49 57 18 Buruireko hitzordu nagusi batzuk etarazten obskitzuet. Lehenik, buruiraren 28an iraganen dela landare adierazreen inguruko bidea formakuntza. Ondotik, buruiraren 30an, mikrometanizazioaz informazio eguna antolatzen dutela INR eta Euskal Herriko Laborantza Ganbarak Madiran herrian. Xehetasun gehiagorentzat eta izena emaiteko Mikel Sentemari deitu behar duzie. Bestalde, gaztaina ipatzeko egunerdi tekniko bat iraganen da buruiraren 30an beti, behatziontaik eguerdi arte. Gai hauek johatuko dira Gabriel Durrutiren parte hartzearekin. Barietateak, landatze proiektu baten neurtzea, zuhaitzen entretenitzea, zuhaitz zaharen behitzea. Goizaldia nahiant guzieri idekia da, eta izena eman behar da Etienne Jobar deituz. Ondotik, urriaren batean, ostegunean, Vivea formakuntza antolatzen dugu agriturismo aktibitate baten aspektu juridikoak, fiskalak eta sozialak aipatzeko. Horrentzat, leire atsoarena deitzen ahalduzue zuen izena emaiteko. Bururatzeko, kabalen janari ejazioa kalkulatzeko formakuntza iraganen da urriaren 6an, aste artean hainiza mondiolosen. Ordenagailu mugikor batekin eta USB giltza batekin etortzea ahalaz galdegina zauzue. Marginat deizin edo faniokler deitzen alduzue zuen izena emaiteko. 05 49 57 18 18